eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amespan miren nahi. Ikerketa ekintzanen helburu nagusiena lagun arteko euskara sustatzea da, hau da hizkera informala. Hain zuzen eman nahi zaizkie baliabide linguistiko batzuk gazteei, lehenengo ikasturte honetan, lehenengo esku hartzan adibidez esamoldeak, eta ekintza honen bitartez ikusi nahi dana da ea baliagarri zaizkien beraien hizkuntza informal hori aberasteko. 3 urteko proiektu bat da eta Euskal Herri osoko 10 ikastoletan ari dira esku hartzen. Helburu hori lortzeko argi geneukan bi esku hartze eremutan eragin behar genula, batetik gela barruan, irakasleen eskutik, eta bestetik ikastolan baita den aisia esparrutan hezitzaileen eskutik. Hortarako prestatu ditugu bi material, unitate didaktiko bat gela barruan lantzeko, eta programazio bat aisia esparruan hezitzaileen bitartez lantzeko. Bai batean eta bai bestean, saiatu garena da aldekotasunezko, kontrakotasunezko eta harridurazko esamoldeak lantzen modu induktibo batean, baina testuinguru ahalik eta ludikoenean. Saiatu garena da gelak testuinguru informalak bilakatzen, gozamena sentiarazten eta horren bitartez nolabait esamolde horiekiko erakargarritasuna sentitu eta ondorioz hauek erabili ditzaten. Datu asko jaso ditugu eta behaketa asko egin ditugu, baina igual aipagarrienak dira esamoldeen artean lehen erabiltzen zituzten horietatik 11%ak egin duela gora euskaraz eta beraz 11%ak bera gaztelaniaz eta frantsesez. Eta beraz, eragin positiboa izan duela implementazioak eta nolabait erabiltzen dituzten esamolde horietan ematen du tresnak orain gehiago direla euskaraz adierazkortasun hori lortzeko. Bestalde, honen implementazioak eragin du baita ere, edo behintzat hala ematen du, euskarazko elkarrizketetan. Hau da, nolabaiteko kontzientzia hartze bat badago hizkuntzaren inguruan, eta ematen du euskarazko elkarrizketak eurak ere gehitu egiten direla implementazio honen ostean. Orduan, 3 urteko ikerketa da, eta ikusi beharko dugu joera horiek mantentzen diren, edo diren argazki partzial bat. Martxoaren 4 eta 5 Altsasun egingo ditugun topaketetan bilatzen duguna da alde batetik arikalatarren komunitatea sendotzea eta bestetik berriz gazte hauek euskarekiko duten atxikimendua indartzea. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amespan miren nahi ala baizik. ¡Vista ya! ¡Venga! ¡Bai makinak! ¡Bai makinak! ¡Bai makinak! ¡Bai makinak! ¡Bai makinak! Erra! Ez dut pitarik ulertzen! ¡Allá! Erra! Sakuraren putza! Ederra egin dugu! Kaixo, ni Sabino naiz, Lizarra ikastolako irakaslea, aurten 5. mailan nago, eta Arikala proiektua lantzen ari gara. Gure ikasleak iaz hasi ziren, 4. mailan zeudela. Arikala proiektua antolatu zutenek, gurekin harremanetan jarri ziren, eta proiektu honen berri eman zigutenean, oso interesgarria ikusi genuen gure ikasleek ere hainbat esamolde ikastea, beraien artean euskara ez formala erabiltzeko. Proiektu honen bidez, ikasleek hainbat esamolde ikasten ari dira, lehen erabiltzen ez zituztenak. Esamolde horiek harridurazkoak, kontrakotasuna adierazteko, harridura adierazteko dira. Eta guk irakasleok 12 saio egingo ditugu gelan beraiekin, eta gero beste alde batetik hezitzaile batzuen bidez, jokoen bidez, jolasen bidez, jolastokian beste 12 saio erabiliko ditugu esamolde horiek ikasle hauek ikasteko eta gero erabiltzeko, beraien artean erabiltzeko. Baita gu ohartu gara ikasleentzat gauza berria izan dela, eta ez zituzten ezagutzen esamolde hauek.
Eta beraz, ilusio handiz hartu dute, bai adarra jotzeko, zirikatzeko ere, pozik daudela esateko, eta orduan, ohartu gara beraik erabiltzen dituztela. Ez, egunero erabiltzen dituztela, eta gainera umore honez erabiltzen dituztela, eta nik pentsatzen dut euskarak baduela beste goixotasun bat, baita ere iraintzerakoan. Adibidez, ez da gauza bera ikasle batek beste bati esatea, bete a tomar por saco, bete a tomar por ez dakiz zer, edo joan pikutara esatea, alde mendik esatea. Orduan, naiz eta helburua lortu ikasleak, beste goixotasun batekin esaten du, eta irakasleontzat ere nik uste tresna ona dela, beraiek honetaz jabetzea edo tresna honetaz baliatzea, hizkuntza aberatsagoak aukera ematen di beraien artean errezago komunikatzeko. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik. Gaur egun euskara ikastea daukagu. Beldurrez euskaraz hitz egiteari utzi zion jaio berriak ziren haurrei irakasteari utzi. Euskara ikasten hasi ziren ez zakietenak asko euskaltegietan. Derrigorrezko eskola jarri zuten Frantzian, eta eskolaren helburua zen ume guztiek frantsesa ikastea. Euskarazko lehen irrati libreak sortu ziren, euskaraz hitz egiteko gogoz lanean hasi ziren herritarrak. Hortaz, orain dela 500 urte baino gehiago, Arikalaterron antzera euren lagun arteko hizkera zuten, bai? Ze hizkera da hori, ze esaten zuten haien artean? Ados, ederra, bai? Jamakala? Ados, endikasero naiz, Kimua ikastolako LM4 hau da, 4. eta 5. mailako irakaslea. Eta hasi ginen Kimua ikastolan Arikala proiektuarekin duela urte bat, gutxi gora bera. Aurtengo 5. mailako aurrekin, hau da lehen urtean hasi ziren 4. mailan zirenean. Eta lehen irakaslearekin zenik lehen urtean ez nagoen hemen. Irakaslea beste ikastola batera joan zen, eta ni honea etorri nintzen. Eta berak esan zidan, praktikan jartzen zituztela hemen erabilitako hitzak, kakaputz, ez dakit isildadi edo lakoak. Eta proiektua funtzionatzen zuela, bazegoela hor, ez dakite, evoluzio bat, eta horrek zinez edo benetan ikasi zutela. Hortaz nik beste lehen urteko irakaslarekin adostu nuen proiektu jarraitzea, eta urten ari gara hortxe proiektuarekin. Arikala antolatzen dituzten pertsonen konpromiso handia, horrek harritu ninduen. Ze benetan bada ez bakarrikan antolatzaileen artetikan, baizik eta irakasleen aldetikan. Ze guk benetan guretzako ez dugu ez diru sari bat edo soldata bat jasotzen ez ez, baino nik maite izan nuen ikustea hori implikazioa. Jendeak nola euskararen aldetikan esfortzu bat egiten duen benetan aurrek izatea alternatibo bat espainolez edo frantsesez ez mintzatzeko zenbait momentutan. Ez, batzuk erabiltzen dituzte, ez kakaputz, kakazarra hori entzun ditut edo isiladi maite dute, baita 4. mailakoak naiz eta proiektu beraiekin ez egin haiek ere erabiltzen dituzte, eta hori farregarria da, ze ez dute zinez, ez dakite, ez da naturala beraientzako hori erabiltza horregatik niri ere grazia egiten dit. Baina beraik ere badituzte beste hitz batzuk, adibidez berdin 5 axola, beraik baute futitzen naiz. Olakoak ere, eta horiek aproposak dira erabiltzeko, erabili hitzazkete eta asko erabiltzen dituzte. Antzara jokoan bertan badaude guk proposaturiko hitz batzuk, ez dakit futitzen naiz edo adibidez nola esaten da aulkia iparraldean kadira deitzen dela, edo zer modu zaude hemen ez dut ulertzen, ulertzen dute untxa zaude edo untxa zizte zuek edo olakoak. Eta olakoak bai sartu ditugu eta bai Arikalaren aldetikan egon da esfortzu bat. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amespa miren nahi ala baizik. Lau.
Pentsatu, 1, 2, 3... Ostira, oso ondo. Nola deitzen diote silaban bihurria denari? Bihurria den pertsonai, nola deitzen diote? Korsika, koroska edo kokina? Korsika. Nola esaten da berdin zain? A. Bosta sola. B. Futitzen niz. C. Berdin dit. Futitzen niz? Ondo! Nola erantzuten dute Oiartzungo gazteek zer moduz galdetzen zaienean? A. Aukera. Ondo. B. Primeran. C. Ongi. Ongi? Zigur? Ondo! Kaixo, Ekaitz Unano naiz, La Puebla de la Barkako Gasa ikastolako 5. mailako tutorea. Arikala proiektua jorratzen ari gara, Antxara jolasaren bitartez. Hori da 6. saioa eta ari gara guztiz implementatzen gela barruan. Eta egia da, horrela lantzen ditugun eguneroko dinamiketan eta horrela bapatean ateratzen zaiela eta bapatean igual egurra esate dute edo hori makina edo ez dut pitorik ulertzen eta horrelako esaldiak kriston pila gustatzen zaie eta esate dituzte. Egia da, ikastoletatik gaur egun guraso direnak bere garaian hemengo ikasleak izan zirela eta euskara badakitela, baina errealitatea da ez dutela erabiltzen eta gure kaleetan ez da gure hizkuntza entzuten. Orduan, proiektua oso polita da eta ea lortzen dugun indarra, denon artean pixkat indarra ematea, guzti hau lortzeko, eremu erdaldun baten bizi garelako eta gure helburua da pixkat egoerari buelta ematea eta euskara entzutea. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza